Apa gaztiak, nora naiz Filmaibai kooperatibatik. Eta bideo honen bitartez, Irlandako kanpaldira juteko 4 arrazoi izango dizkizuet. 1. Herrialde berri batera jun eta kulturan guztiz murgiltzea. 2. Ingleseko klaseak bai, baina praktikotasunetik. 3. Bertan bizi izango zeraten familia eta ezagutuko dituzuen gazte internazional guztiak. Eta 4. Gurekin bidaiatzean segurtasuna. Udako plan bezala helburua inglesa praktikatzea danean, burura etortzen zaizkigun lekuak dira. Estatu Batuak, Erresuma Batua eta Irlanda. Estatu Batua batzutan urruti ikusten dugu. Orduan hemen gertuo daukaguz Irlanda eta Erresuma Batua. Orduan, azken batean, Irlandak eskaintzen diguna hori da. Herrialde berri batera juten geranean, bertako kulturan sartuko gera, familian bizitziari esker eta egunerokotasunean daukaguzen ekintza guztiei esker, daukagun denbora libreari esker eta guzti hori, azkean edozein ez talako 3 astez jarraixan herrialde berri baten bizitzen. Orduan, gauza berri bat izango da guztiz, baina ez gaude hain urruti aitzetikan, batzun segurtasun horretarako. Eta hain garrantzitsua dan ingles hori gaur egun, praktikatzea helburua danez, goizero klaseak daude. Orduan, klase hauetan parte hartuko dut hemendik joango dan taldiak eta baita han dauden beste hainbat gazte internazionalek ere bai. Orduan, astelehenetik ostegunera goizero klaseak egongo dira, baina klase hauek ez izue pentsau diala klase aspergarri, super zorrotz, bakarti batzuk, ez. Klase hauek azkenan erabat dinamikoak dira, ere bai inglesakiko dauan jarrera hori positiboa izateko eta praktikotasunetikan hobetzeko. Hizkuntzan arlo guztietan, baina modu dinamiko baten azkenian udan gaudela kontuan eukitza eta goizero klasea eukia ditugun momentuan klase horietara gustora juteko eta ez juteko gauza negatibo bat izango balitz bezala. Así que horregatikan, klase guzti horrek praktikotasunera biderauta daude. Eta jakingo dozuen moduan, estantzia hemen familietan da. Baina horrek ez du ekartzen, familietan bakarrikan pasako dabanik taldeak bere egunerokotasuna. Azken batean esan dizuedan bezala, programa hauetan hartzen dute parte Europa osoko pertsona ezberdinek. Horrek zen nahi dago esan, goizetik hasitzean gaber arte, beti taldia gongo dela jende ezberdinez ingurauta. Zergatikan, konbibentzia etxian familiakin dalako, orduan familiakin ingo da lotura hori, eta horrez gain programan bertan, Europako frantsesak, italiarrak, alemanak, jende ezberdin pila batek parte hartzen dabanez, konexio horrekin godianez jende ezberdinakin, ez da hemengo taldia haiek bakarrikan egongo, baizik eta jende guzti honekin ingo ditunez planak bai goizian, klasian partekatzen dalako denbora eta klasetik ateratzerakoan hainbat ekintza daudelako egunero ezberdinak. Eta ekintzabeak eta gero afalostian, beti ere askotan taldiak elkartu itzen dira, ez? Hanen dituzten lagunekin. Orduan horri esker, 3 astean zehar familiakin lotura hori itxeaz gain, Europa osoko pertsonekin ere bai lotura hori lortu itzen da. Eta azkenik, zuek kontuan eukitzeko, hemendikan bideatzen da taldiaz gain, begirale bat ere bai, haiekin dizekutariko begirale bat. Orduan, horrez nahi dago esan, familiakin edozein arazo egongo balitz, klasetan edozer gauza beharko balitz. Beste edozer gauza, konfiantzako pertsona hori ikuko dabala taldiak, oro eurekin egoteko. Eta horrez gain, estantzia Dublinen da. Eta Dublin oso hiri egokixia da, ez da oso handixa, orduan askatasuna ematen die gaztieri ere bai, haien kasa mobitzen ibiltzeko, begiralian laguntzaz, familiakin eta abar, irteerak itxeko, pizkat improvisauak edo hola ez, baina beti ere askatasun hori emango diena, inedian plan diferentiak itxeko, eta lasai egon algera, zer da, hori, ez talako hiri erraldoi bat, dana dala oso zabala, oso irikixia, eta azkean begiralea egokitze horrek eta irisa izateakoan nahiko aksesible eta handentzako, lasaitasun hori ematen da segurtasun aldetik. Arrazoi nahiko iruditu jatzuez aurten abentura hontara animatzeko? Espero du baietz. Eta seguro geratu jatzuela ondiokan galderaren bat, así que lasai galdetu, zuen zalantza guztiak erantzuteko presto ongo gera, eta gainera animatzen baldin bazerate gure informazio birera etortzera, hemen lokalian itxongo zaitzuegu pare bat aste barru. Así que ia elkar ikusten dugun. Agur!